Bueno, orain ikusiko duguna da la función buscar. Kasu honetan daukagu errenta aitorpena, eta hemen dauzkagu urtero ze kantitate erabazten dugu. Hemen soldata jarriko dugu, eta honen araberan ordainduko dugu IRPF bezala errenta aitorpenian 27 kasu honetan. Edo, badin bada, 23.000 euro hor dauzkagu 35 ordaindu behar. Nola egin? Ba, bueno, daukagu función buscar aukeratzen dugu, aceptar, eta aurrenengo dauzkagu bi funtzio, aurrenengo funtzio hartuko dut, aceptar, eta el valor buscado izango da ze soldata da, kasu horretan. El vector de comparación da hemendik honean, hau oso garrantzitsua da orden batean jartza, de minus goraka. Eta gero, bestaldean jarriko dugu. Hemendik honean. Aceptar, eta ja badaukat 35. Hasieran jartzen badezute, agian tengo 0,35. Egin behar zenuten esan, gero ondoren sakatu la función porcentaje. Goiko aldian daukaguna, porcentaian azaltzeko. Beste kasua, izango litzateke menota dauzkagu, goiko aldian lehen aipatu dugun bezala, bueno, zer desberdintasun dagoen buskar tasien artean aipatu dut, baina guain egingo duguna da, con la función buscar, hasieran promedioa iguala promedio hori badakigu, ja nahiko landu dugu lehen, baina bueno, hemen promedio izango litzateke hemendik honea. Eta noten araberan, hemen doble klik egiten badin nota guztia dauzkat. Eta hemen, nahi badin badegu jarri, ze nota den, con la función buscar jarriko genuke la función buscar, bestaldetik buscar, datoa. El valor buscado es lehen aipatu dugun bezala izango litzateke hau. Nun, eta jarri behar dugu hemen aurkitzeko, oso garrantzitsua da, hemen 0,3 orden hori mantendu, eta gero jarriko genuke dolarrak copy-paste egin behar dugulako hemen behian. Orduan F4-arekin automatikoki ertete zaidanian ja dolarra. F4. Eta bestaldian ere, orduan jarriko genuke el vector resultado, markatzen dut eta F4. Aceptar. Eta doble klik hemen egin, copy-paste egin ondoren, hemen puntu honetan daukat beraino nota guztiak.